Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz estreinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. 2024ean estreinatu den telesailik onenak baditu euskarazko azpidatziak. Ripley telesaila ari naiz, Patricia Highsmithen Tom Ripleyri buruzko eleberri sorten egokitzapena zuribeltzezko harribitxia iruditu zait. Stephen Saylaren eskutik iritsi da eta Andrew Scott aktoreak jokatu du Ripley protagonistaren rola. Historioa 60ko hamarkadan gertatzen da, Estatu Batuetako gizona aberats batek Tom Ripley kontratatuko du, semea Italiatik etxera itzul dadin konbentzitzeko. Hortik aurrera gezur sare bat ehuntzen hasiko da. Konbinaketa horrekin gutxienez telesail txukun bat ikusiko nuela argi neukan, baina topatu dudana askoz hobea izan da. Zuribeltzezko harribitxia. Prime Video plataformara jauzi eginez, Outer Range telesailaren bigarren denboraldia iritsi da, western generoko elementuak eta X-Files, Dark edo The Fringe bezalako telesailen esentzia koktel ontzi batean sartuko bagenitu, Outer Ranchen takerako zerbait aterako litzateke bertatik. Emaitza nahiko zoroa, baina oso entretenigarria da. Royal Abbott, Josh Brolinek gorpuztua da protagonistetako bat, bere abereak mantetzeko eta Abbotarren familia arteko harremanak ezapurtzeko borrokan ari den Wyomingeko rantxeroa. Horraino telesail nahiko ohikoa dirudi esan dut, tartean zientzia fikziozko elementuak sartzen diren arte. Royal Abbottek bat-batean bere lurretan zulo erraldoi misteriotsu bat aurkituko duelako. Ezerezetik agertu eta espazio denboraren atari moduko bat dirudiena. Filmin plataformatik, Oscar sarietan 6 izendapen izan zituen Carol, Todd Haynessen pelikula ederra, Kate Blanchett, Rooney Mara protagonista dituena, eta New York hirian 50ko hamarkadan girotzen dena. 1983ko Carlitos Way Maixulena ere euskeraz azpidatzia ikusteko plazerra izango dezue. Al Pacino eta Brian De Palma berriro indarkeria, droga eta mafiaren unibertso ilunean elkartu zituen film zirraragarria. Eta primeran plataformaan udaberriaren sagarapena. Telmo Iruretak film honi esker irabazi zuen Goya saria. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.